Bai, Ipuina eskuz esku, giza eskubideak, cuento en cadena, derechos humanos proiektuak bi ipuin sortzen ditu, bat euskaraz eta gaztelaniaz. Euskarazko ipuinari idazle batek ematen dio hasiera, gaztelaniazko ipuinari beste idazle batek, eta horren ostean, Nafarroako herri ezberdinetako ikastetxe ezberdinek, jarraian ipuinari jarraipena ematen diote. Eta azaroko egun bakoitzean ikastetxe bat arduratzen da ipuinari, bere eskuetara iristen den ipuinari jarraipena emateaz. Al principio del curso nos mandaron como que el principio de un cuento y teníamos que continuarlo y ya lo hemos terminado entre nosotros y 4 colegios más y hoy hemos venido aquí y lo hemos puesto en común. Zetikan hasieran pixko bat ez genekigun nola egin, baina ondoren saiatu egin ginen pixkot bide batetik bideratzeko eta oso polita bukatu da. Bigarren paragrafoa irakurri dut eta harritu egin naiz, nola, nik pentsatuko nukeen, ja, edo genituzkeen xehetasunetan edo sartzen baita narrazioa, ez da? Orduan, bai, irrikitan nau, eta jakin min handiz, ia nora eraman duten. Y estamos acostumbrados a tener un inicio, una estructura, a trabajar sobre ello y luego escribir, ¿no? Pues esto no, esto era una puerta abierta a la imaginación, 4 líneas que tenían que dar juego para trabajar los derechos humanos, para que otras personas pudieran continuarla, y ya desde el principio ha sido divertido, divertido, y con eso te vuelcas del todo, cuando algo te diviertes, cuando sacas tus herramientas. Beste alde batetik, sormena eta idazketa ere lantzeko aukera aparta, ze gaur egun gero eta gutxiago idazten da, eta idazten dugunean, WhatsAppak, gauza laburrak, eta orduan idazketari, tarte handia eman diogu, beste alde batetik ere noski euskararen, erabilerari eta liburu batekin disfrutatzeko aukerari, ez? Guk, talde bat ideia bat proposatu du, beste bat, eta abar. Hemos seguido el inicio de los otros colegios, entonces, basándose del inicio, nos hemos inventado cómo tendría que seguir el cuento y así. Y luego lo han seguido otros colegios. Nos ha parecido corto, nos hubiese gustado tener un poco más de tiempo para poder crear un poco más, para poder ahondar más en ese proceso creativo, pero a la vez el tener prisa para poder entregar, para que sigan otros, también nos ha ayudado a seguir un camino, mucho más intuitivo. Sí, porque a mí no me gusta mucho leer, pero creo que este libro, ya que yo he escrito una parte, bueno, mi grupo ha escrito una parte, pues me da intriga. Ha sido bastante interesante y ha sido una muy buena experiencia, terminar de leer el libro con otros coles y saber qué pasaba al final. Gainera importantea dela giza eskubideak ere, norberarenak direla eta ondoan duzun pertsonak ere badituela eskubideak, gizakia den aldetik. Orduan hori gazte-gaztetik, txertatzea, buruan txertatzea, nik uste arrunt importantea dela. Me ha gustado estar aquí y saber quién la ha escrito y verle en persona. Que ha sido una gran experiencia estar aquí. Yo lo volvería a repetir. Sí, lo volveríamos a hacer todos. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.